Olinpiar Jokoek beti uzten dituzte historian zehar behin eta berriz gogoratuko diren irudiak. Izan kirolariek lortutako marka berriengatik, naiz bestelako bitxikeriengatik. Horietako bat dugu Tommie Smith eta John Carlos atleta estatubatuarrek Mexikoko 1978ko Jokoetan beltzen eskubideen alde podiumean ukabila altxatu zutenekoa. 1976an Montrealen 14 urteko Nadia Comaneci gimnasta errumaniarrak historian lehenengoz 10eko puntuazioa lortu zuen. Markagailuak ere ezin izan zuen halakorik aurreikusi, eta 2 digituko zenbakirik ordura arte erregistratu gabe zegoenez, 10aren ordez bat zenbakia erakutsi zuen. Erromako Jokoetan, Abebe Bikila etiopiarrak maratoian berankari ondo zetorkion oinetakorik aurkitu ez eta oinutsik parte hartzea erabaki izana, bitxikeria soil bat besterik ez litzateke. Lasterketan urrea lortu izan ezpalu. Denboran, hurbilekoagoak ditugu Usain Bolt jamaikarrak Pekinen emandako erakustaldia edota Michael Phelps igerilari estatubatuarrak azken edizioetan eskuratutako domina sortak. Aurten ere ez da faltako zeresana emango duen irudirik.